1574an gertatu zen, Erriberriko plaza nagusi honetan. Ezpeleta jaunaren zerbitzari batek oholtzara igo eta pregoia irakurri zuen, euskaraz irakurri ere. Beltrán de Garriz llegó a la plaza y se subió encima del tablero de la casa de Juan de Irigoyen, en Hementxe bertan, que tenía en la plaza, y en vascuence, pregonando, dijo que todos los que tenían yeguas en el taquiser eta zera hori. Udalak isuna jarri zion Ezpeleta jaunari, herriko notarioaren agiri batek esaten duenez. Baina salaketa ez zen izan zerbitzariak euskara erabilizuelako. Zera, gaizki egin zuena ezen euskara hitz egitea, baizik pregoneronena egitea. Gertaera, Gaztelak Nafarroa konkistatu eta 50 urtera izan zen. Ordura arte, Nafarroako erreinuaren gortea Erriberrin zegoen, eta horrek, hainbat kultura, erlijio eta hizkuntzatako jendea erakarri zuen bertara. Erriberriko euskararen berri ematen digun agiria, Angel Jimenez Biurrun, bertako historiazaleak topatu du Nafar gobernuaren artxiboan. Luis Miguel Escudero kazetariak, agiriaren garrantziaz jabetuta, La Voz de la Merindad aldizkarian jaso du. Zerbitzari pregoilariaren gertaera berez ez da azpimarragarria, baina Jose Mari Esparza historialariaren ustez, balio handiko beste datu batzuk ematen dizkigu. Horra nola bai sozialki, frogatzen da nola orokorrean itxegin behar zen euskeraz, bera pregoi bat euskera utzean egiteko. Zerbitzariak herriko plazan euskara erabili izana, garai hartan Erriberrin euskara hitzetik hortzera egiten zen seinale da. Eta hortaz, balio gabe geldituko lirateke orain arteko tesiak. Alegia, ordurako, euskara galduta zegoela erabat, eta izatekotan, kanpotik etorritako euskaldun talde txikiek egiten zutela. Gero eta gehiago agertzen ari dira datuak, nun bai geografikoki eta bai kronologikoki, euskararen mapa hegoaldera jaisten ari da, eta gero eta datu gertuagoak aurkitzen ari gera. Agiri honek gainera beste balio batzuk ere baditu. Hala uste du aspaldi Erriberrin bizi den Jose Mari Lete Frantziskotarrak. Aspaldiko garaiaietan apaiz bat euskara duna behar zuen izan. Hala izentatu dut eta beraz eraontako iskribu edo idatziak edizartxibuetan bat eta beste aurkitzen dira. Baina herri artxiboan lehen biziko hau 1574 hau, beraz, Erriberrin alditen euskerak bere lekua bazuen, beraz, ez da gaurko kontua eta hola, berrikeria. Euskara etzen berrikeria Nafarroako inguru honetan, Erriberako mugan, ez eta Euskal Herriko beste toki batzuetan ere. Denboraldi honetan bi datu oso politak agertu dira eta biak batera. Bata Arabakoa, nola han agertu da Juan Pérez de la Zarragaren liburu hori, eta aldi berean agertu da beste datu hau garai berekoa, garai urte berekoa, eta gauza bera frogatzen du, nola Nafarrako hegoaldean euskeraz normalki hitz egiten zen. Nik uste dut, bi datu horiek agertu diran egun hauetan oso importanteak dira.